Ardoak, zazpi, pastak. Okindegia liburu da zazpi. Hemen jostailuk, erraldoiak, margoak, danetatik dago, ea barrun zara aurkitzen du. Tornekin. Kaixo, egunon! Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ongi, nindik etzu? Ni gomi nauzu. Gomi, urtaskotarako? Berdin. Gomi zeizena da barkatu? Gomi trafikatzailea naiz, eta... Bai. Gominola trafikatzailea esan diozu? Gominola trafikatzailea eta behitu. Zenbat gauza ditugun hemen sartzeko. Gominolaz beste gauza gehiago ere badazkazu, ez da? Bai. 5.000 produktu baino gehiago. 5.000 produktu baino gehiago, ojo al Kristo. Bai, bainela urte batzuk, gurasoek hau irekin zuten, horrela pila bat urte, igual 30 urte, eta lehen bazan herrietako dendak bezala, lehen ezeguen olako denda errolda. Txapea herria bezala da, ez da herria. Bai, hemen ezagutzen dugu elkar iaiak. Bai. Eta orduan, egin genuen, hemen egiten dira jaiak, eta guk gestionatzen ditugu jaiak auzoan, ez? Eta jarri genuen irakarki bat, zazpi, más de 5.000 produktos anaiaren padriakoak erran zuten, eta ideia polita zen, eta bat pila bat gauza. Bai da, 5.000 produktu baino gehiago, eta egila arrazoi dakazuz, eta gauza pila daude. Beraz esan diazu, bizitza osoko denda dela, ez da, zure guraso jarretakoa? Gure gurasoek hartu zuten eta jabaz eraman igual 10 bat urte. 10 urte. Hau, ireki zutelarik ja... Eta guain, zu jarraitzen dezu bera. Eta gustora? Oso gustora. Bai, jendearekin oso gustora. Bai, bada, karo, gauzoko giroa eta gauza da, ez daude esparru asko jendearen harremanarako, eta dendak azkenean bilakatu dira harremanetarako ere toki bat, ligatzeko eta dana. Bai, Hoi ez nekin. Bai, gauzo bakizu. Bai, nire marten da zeukan eta nik ez nun sekula ligatu, baina... Sekula ligatu duzu dendan? Ez. Hori dut kontatuko. Hori ja birrombo, gauera kotziko da bizka bat. Gomi, eta badakizu dendak zergatik zazpi izena duen? Bueno, pues aitak dionez, aurrekoek, denda zutenek, zuten ikuspegi bat, Euskal Herri mailako ikuspegi bat, eta zazpiak realdiak dira. Hori da, bai. Zazpiak Batman. Zazpiak Batman da gaur, zazpiak 5.000. Ez da? Aldatu berko zuen logo bat. Gomi, gauza bat, hau atentzioa mandi pixka bat, daukazula bandera LGTBI eta unban jartzen dula en aragonés, sí, por favor. Bai, niski. Eta hoi zergatik? Bai, aragoi erazitza egiten dugulako. Ai, badios. Eta hoi nola tango mi? Nola, pues alboko herria aragoi da. Eta badauka hizkuntza bat. Jende asko existitzen dela ez dakiena ere bai. Jende asko ez daki aragonen badaula hizkuntza bat. Bai, eta, bueno, pues guk Nafarroan ere izan genuen epe batez, non eta hitz egiten zen, romantzen nabarra aragonez, eta nire gurasoen izkeran badira estarnak. Badira estarnak? Bai, eta nik esaten nuen, hau ez da euskara, hau ez da gaztelania, eta... Eta non didatu? Hori da. Eta aragoiera da. Eta aragoiera, romantzen nabarra aragonez. Eta zuk ikasi duzu? Bai, de Balde, de la Musutru. De Balde da aragoiti dator? Romantzen nabarra aragonez delakoa. Furriar botatzea. Furriar botatzea, ez da? Hori aitak esaten du. Malfurriar asterraz hori da, dirua zeratzea, ez botatzea. Osa, basoa zela botatzea, eta botatzen duzu dirua. Hori da, Malfurriar asperraz, eskolgorarse dela zintzilikatu. Eskolgorarse. Sí, espolitak ez da, dauden. Alparziar. Alparziar, zela kuskusiatu. Kuskusiatu bezala alparziar. Entxakia. Entxakia da, aitzakia. Aitzakia, ba, Zenta gero badoa, toki batetik bestera, zen azkenean Pirinea herri bat da. Osa, zen nahi duz, baduka kontinuum bat. Zuk ikasi duzu? Bai, 10 urte. 10 urte, aragoirik ikasten. Eta nola zizinen edo nola? Pues, hasi nintzen musika pizko bat entzuten, Maiakan taldearekin tola, eta gero ja, aragoitegiak zirela. Aragoitegia, euskaltegia bezala, badago aragoitegia. Bai, badaino gehiago. Bai, dio zenbat gauza ikaste ditugun, erritxiko infernoneta, txantrean, imaginatu. Bai. Eta aragoiera zera, hizkuntza gutxitua edo zenbat jende gitzik egiten du? Gutxitu egin dute. Zer nahi dut, bazen hizkuntza bat, erromantze hizkuntza bat, katalanera, ausetanera, gaztelania bezala. Eta gaur, 14.000 eta 5.000 bitarte dago ere iztunen kopurua. Ez da, asko ez da, 14.000... UNESCOren ustean, arazo gehien duen hizkuntza Europa mailan. Galtzear... Arriskua duena, ez da? Bai. Eta segutezea, egunero Zaragozaraino edo ez dakit adibidez? Edo nun ikasten dezu? Ez, egiten dut internetez, hemen elkartzen ja, Mentxakide taldean 7 pertsona. 7 pertsona, bueno, bada 7 hortxe jakintxu, ez da? Garagardo batzuk hartzeko eta aitzakia, nola zan aitzakia? Aitzakia ederra, ez da? Gomi, eta adibidez, materiala ikasteko eta nondik ateratzen dezu, eta... Bueno, ikasteko eta irakurtzeko eta entzuteko eta dirapia bat gauza, irakurtzeko dizu. Hau da, lagun baten musika... Kadentziaz, dara garagoieraz daudenak eta
musika Pero honek entzuteko. egiten du, lagun batek egiten du orain, dira errezeta veganoak, aragoieraz. Aragoieraz. Eta honek egiten du orain, Aragon Telebistan, Aragoiko Telebistan, saio bat, lehenengo aldikotz egiten dute... Bale, hemen txepa, Aragoi Telebista zatire, agur bat, Silvia Zegollaren nomenez. Eta uda nire iztegia. Eta zure iztegia. Bai, lagun batek egindakoa, eta badago nire burukoa loiteko, eta ondoan iztegia. Bai, eta hori bintzen ezu askotan, ez da, pizka bat da? Bai, ikasteko. Aragoiko, hizkuntzak eta hitz guztiak, ez da? Bai. Adibidez, eta igual, zuk, nik esaten badizut esamolde batzuk, badakizu esaten nola... Bai. Adibidez, herritxek infernu hondi nola esamolde izateke? Lugar txiket, inferno gran. Lugar txiket, inferno gran. Hoi da, aragoieraz, herritxek infernu hondi. Eta kaixo, igual, adibidez, goazen garagardo bat hartzera? Nos fuimos un ordio. Nos fuimos un ordio. Hori da garagardo bat, edo un ordio, una biera, un gotet, bia manera ezberdinak egiteko. Gero, gauza da, adibidez, katalanera, dozetanera baduka oskatzeko manera bat. Eta aragoiera ere badauzka, eta baduka, nik atzen egiten diot pizka bat puntoa ziberutarrarekin. Bai, nola tildea edo azentoa nola jartzen den aurrerago eta ona. Aha, pixako la musikala bezala, ez da? Oia, eta azterketak eta egin dituzu aragoiaren? Bai, iaz lehen aldiko, Aragoiko gobernuak egin du azterketa, hizkuntza eskolan, eta Iruñatik 3 jetxe ginen, eta gainditu. Eta gainditu zorionak? Nola da zorionak aragoieraz? Para bien. Eskarrik asko bihotzez dena erakustegatik, eta zure etxean zahartzen ustegatik. Basei ondo, txantrean. Que vaya bueno. Oida, que vaya bueno da. Que vaya bueno. Que vaya bueno. Gomi, ondo gozegi. Mila esker. Agur.